Aparkaleku gehiago izango dituzte Lekitarrek araututako aparkamendu sisteman aurtengo udan. Bigarren mendeko aztarnak aurkitu dira gasolindegi Elizateako berrurbanizazio lanetan. Asteburuan Iñude eta Artzainen kalejira. Neguko merkatu txikia. Martxoaren 8an Athletic Real Sociedad. Negu gordinetik udaberrira 24 ordutan. Datozen egunetan giro aldakorra izango dugu. Iazko urtean herritarrentzat prestatutako aparkaleku zerbitzuaren arrakasta ikusi ondoren, 2018an toki eta auzo gehiago prestatuko dira. Hori horrela, zerbitzuak 108 aparkaleku gehiago izango ditu herrian zehar banatuta. Guztira 350 inguru. Hauen artean gune berri bat ere sortuko da, Aldamiz Etxebarria eta Letraukuaren zati bana hartuko dituena. Gune honetan herritarrentzat 80 aparkaleku erreserbatuko dira. Bestalde, Paskuala Baroa etorbidetik San Juan Talakora doan zatiak 13 toki gehiago izango ditu. Zumatzeta, Buenaventura Zapirain, Otsoa eta Urkiza, eta Agirre Solarte kaleetan ere 15 toki gehituko dira. Eusebio Maria de Azkoetik, basoaldera doan ibilbideak bere aldetik, plaza kopurua mantenduko du. Berdez markatuko diren herritarrentzako aparkaleku erreserbatuak, ekainaren 1etik irailaren 30 bitartean egongo dira indarrean. Lekitoko basilika eta gasolindegiaren arteko bidean, berrurbanizazio lanak hasi eta erromatarren sasoiko aztarnak agertu dira. Kristo aurretik 2. mende ingurukoak. Aztarna hauek, herriko beste hainbat tokitan aurkitu direnen antzekoak dira. Zeramika zatizak, terra sigilata, erromatarren sasoko zeramika tipikua, beira zatizak, metal zatizak, animali txikinen azurrak, eta bueno, guzti honek nahi dago esan bigarren mende honetan Lekitxon asentamiento nahiko potentia eguala. Egunotan arkeologia lanak egiten ari dira berrurbanizatuko den gune honetan elementu gehiago dauden jakina izateko. Arkeologi lan hauen ondorioz, gasolindegi Elizateako obra luzatu egingo da. Zapatu honetan martxoak 3, etorkizuna dantza taldearen eskutik, Iñude eta Artzainen kalejira egongo da 12:00 aurrera. Dantza taldeko kideek, garai batean menditik jaisten ziren Artzainen eta herrian zeuden Iñudeen arteko gorteatzea irudikatuko dute. Hortengo zan trinketetik, gero portutik zehar segitukoan kalejiriak, da plazara heldutakoan, bertan antzerki txiki bat engoen duen numiak da enfermerak eta parte hartuko ben bertan. Da gero goruntzein da eskolapian nagusizok badantza engoen duen. Bestalde Domekan, martxoak 4, neguko merkatu txikia egongo da plazan. Lekiton bizi, herrian erosi, danok irabazi lemapean, Kito merkatari elkarteko hainbat dendak merkatu berezi bat egingo dute. Euskal Eskola Publikoaren jaiaren egitarauaren barruan ekintza berezia antolatu du. Athletic eta Errealeko nesken arteko lagunarteko partidua. Egun hauelan egin dugu aldarrikatzeko neskak badaukela tokia kirol munduan eta hain zuzen futbolian. Eta Lekitxon ez daukagu aukera asko nesken futbola ikusteko. Mesedez, etorri dano futbol partidu hau ikustera, ze azken baten dano gara ere du. Arratsaldeko 7:00 aurrera Lekitxoko futbol zelaian izango da norgehiagoka. Zatoz animatzera! Si sabéis algo sobre todo lo que ocurrió, tenéis la obligación de dar parte. La forma del agua. 1963. Baltimore. Gerra hotza. Elisa, Sally Hawkins, neska gazte mutua, laborategi bateko atezaina da. Laborategian harrapatuta daukaten gizaki tankerako anfibio batez, Doug Jones maiteminduko da. ¿Qué me dices? ¿Qué
¿Qué está diciéndome? ¿Qué está diciéndome? Dice que muchas gracias. Eguraldia. Atzo elurra mara eta temperaturak 0 azpitik. Ondorioz, hainbat arazo eragin zituen lehen orduetan. 11:00 aurrera temperaturak epeltzen hasi eta egoera normaltasunera itzuli zen. Gaur aldiz, udaberriko temperaturak izan ditugu hegoaldeko haize zakarraren ondorioz. 80 km/orduko abiadura gainditu du. Azken orduetan ipar mendebaldera aldatu eta bolara gogorrak eragingo ditu itsasaldean. Ondorioz abisu horia ezarri du Euskalmetek. Zeruan hodeiak nagusitu dira, baina ostarte batzuk ere ireki dira, bereziki goizean. Datozen orduetan euri pixkat egin dezake. Ostiralean hegoaldeko haizearekin eta giro epelarekin jarraituko dugu. Goizean eguzkitsu egongo da leku gehienetan, baina arratsaldean pixkanaka lainotzera egingo du eta euri pixka bat egin dezake. Larunbatean antzera jarraituko dugu, goizean eguzki tarteekin eta arratsaldean lainotzen joan eta tantaren bat bota dezake. Igandetik aurrera giro aldakorrarekin jarraituko dugu. Eguzkiaz gozatzeko tarteak izango ditugu, batez ere astelehen eta astearte goizean, baina noizean behin euri pixkat egin dezake. Haizeak hegoaldetik zakar jarraituko du eta ondorioz temperaturak epel mantenduko dira. Irudi hauekin agurtzen gara. Oso gutxitan ikusi dezakegu hau. Eragin zituen arazo eta zaparte, irudi ederrak utzi zituen elurrak gure herrian. Gure bazter eta txokoak elur geruza batez estalita, gazteenek inoiz ikusi ez zutena. Askok, 84ko elurteekin konparatu zuten, beste batzuk aldiz, 2009koekin. Halere, denbora luzez gogoratuko dugun egun hoietako bat izango da.